Kaixo ikasleok, gaur ikusiko dugu bi zenbakiren arteko distantzia nola kalkulatzen den. Bi zenbaki osoren arteko distantzia kalkulatzeko, egin behar duguna da beti zenbaki handiari kendu behar diogu zenbaki txikia. Kasu honetan, daukagu adibidez, 2 eta 7 zenbakiak, eta kalkulatu nahi dugu bi zenbaki hauen artean ze distantzia dagoen. Beraz, egin behar dugu zenbaki handia ken zenbaki txikia. 7 ken 2 da 5, hori izango da 7 eta 2 zenbakien artean dagoen distantzia. Gogoratu nola kalkulatzen zen bi zenbaki osoren arteko eraiketa hau. 7 ken 2, beraz, 7 tik hasita, ken 2 esan nahi du 2 unitate eskerrerantz. Negatiboa esan nahi du eskerrerantz egitea, beraz, 7 ken 2 izango da 5. Baldin badaukagu -8 zenbakia eta 3 zenbakia, eta kalkulatu nahi badugu bi zenbaki hauen artean dagoen distantzia, egin behar dugu formulak esaten duen bezala, zenbaki handia ken zenbaki txikia. 3 izango da zenbaki handia eta -8 da zenbaki txikia. Beraz, egin behar dugu bi zenbaki hauen arteko kenketa. 3 ken 8. Beraz, minus eta minus da plus, minus bider minus plus delako. Beraz, azken batean egin behar dugu 3 gehi 8 eraiketa. Eta 3 gehi 8 da 11. Hau da, 3 zenbakitik hasita, desplazamendua da eskubirantz 8 unitate. Positiboa esan nahi du eskubirantz egitea. 3tik hasita 8 unitate. 8 unitatik 3tik 11ra iritsiko gara. Beraz, 3 gehi 8 da 11. 11 izango da -8 eta 3 zenbakien arteko distantzia. -10 eta -4 zenbakien arteko distantzia kalkulatzeko, gauza bera erabiliko dugu, zenbaki handia ken zenbaki txikia. Zein da kasu honetan zenbaki handia? -4, eta zenbaki txikia da -10. Beraz, egin behar dugu -4 ken 10. Minus bider minus da plus, beraz, -4 plus 10 izango da 6. Hau da, -4 zenbakitik desplazamendua 10 unitate eskubiruntz. Plusak esaten digu eskubiruntz egin behar degula. -4tik 10eko desplazamendua, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 6 zenbakira iritsiko gara. Beraz, -4 plus 10 izango da 6. 6 izango da -10 eta -4 zenbakien arteko distantzia. Bale? Hau da, bi zenbakien arteko distantzia nola kalkulatzen den, horri buruz jakin behar dezutena.